Hei, hei, hei. Entzuten da, entzuten da. Ez daño, ongi etorri. Zelan. Bukatuko alda gaur. Wow, espero baiet. Benetan, ondo pasatzen ari naiz jokoarekin, Gauza da, pixa bat sufritu dudala. Momentu batzutan, baina jokoak guai dago. Ezin jakin ondo eskerrik asko. Batzutan ezin jakin nora joan ez dakiz zer, baina berez jokoa ona da. Hau doan. Ba, holaxe, printzipioz amaiera da, Xiat ateri esker esan zidala momentu batzutan zer egin, gida batean begiratu zuen, eta tijera zuretaz ari nintzen. Lagundu zen idala azkeneko parte hortan, ez? Izar harriak lortzen, eta bar. Hemendik ondoz, zoa. Koalak ez dira gehiagin mugitzen. Aspergarria. Ba, bai, pixat. Eta ez dira mugitzen gehiagi. Jo, honek pentsatu arazi egiten du, ez? Azkenean, ba, lehenengo bigarren zatian, jokoaren bigarren zatian, bitu dordokatxoa. Ui ama, lagazo. Animaliak negarrez adibidea etxera jo nahi dute, gixara joak, ez? Lehenengo bigarren zatia eman dugu landareak eta animaliak laguntzen, eta hirugarren zatiaren amaieran gizakiak lagundu ditugu eta, bueno, animaliak esklabizatu dituzte. Orduan, bueno, ez dakit hau ere, gure kontzientzian erreko duen. Baina animalia gixara joak triste daude. Daukadana baina okerragoa dira, aseke ez dut ezer jakin nahi. Horregatik ez naiz inoiz zoologikora joan. Ni behin egon naiz zo batean, kozkortuta, igual txikitan egon naiz, beste nonbaiten, baina kozkortuta, igual nera bezaroan edo horrelako zerbait, egon nintzen zo batean, eta, wow, ez zitzaidan gustatu. Gainera, atrakzio printzipala saltzen zutena zen hartz polarra zeukaten, ez? Poloko hartza edo hori. Eta zegon, antzematen zitzaion triste zegoela. Antzematen zitzaion kabarzenon egontzera. Hori ez dakit, irekia izan da edo ez dakit nola dagoen jendea eta ze jendea. Nola dauden animaliak eta nola zaindu dauden. Baina, wow, ikusten zitzaidan animaliei zeudela oso deseroso, hartz polarra zegon izotzik gabeko toki batean, iskina batean, izututa. Oso izan zen oso... Niretzako bastante depresiboa dena begiratzea. Zeuden
txori exotiko pila bat, hegazti exotiko pila bat, kaiola erraldi batean, denak batera. Eta dena geldirik, bueno, zen bastante, wow. Etxean horren aurka egon dira beti eta ez nahi inoiz joan. Hemen egon naiz. Baina, Josepa. Baina bai, ipar polora, ez ego polora joan behar dugu. Ez dakit bereziki nora, igual hor da. Eta horra nola sartzen naiz ni. Hau patazio zelan. Zer moduz, ostra, aurrekoan bideoa deskargatu nun esan zenidana duela bi zuzeneko esan zenidan haupa display manager horako zerbait ez, DM display manager, bi egun kostatu zitzaidan harrapatzea display manager. Bueno, sartu al ninteke hemendik non baitetik. Suposatzen da ona etorri behar dudala. Baina ezin mugitu ninteke. Bai. Erokeria. Buelta osoa eman untarako. Ez nekien ego poloan horrelako toki lehorrik egon zitekenik. Tumbak dirudite. Zergatik lurreko muturrontan. Ona sartu nintzen eta ez zegoen ezer. Baina badakigu hemen bost Starstone horiek sartu behar direla. Konturatu nintzen asakorroto juntzala, baina intxarra zenez ez nun ezer esan. Bueno, iritsi zen. Biegun beranduago iritsi zen. Bostak. Hiru. Lau. Beste gauzarik ere ez dagoela hemendik. Eta bosgarrena. Eta printzipioz bagoaz laugarren eta azken kapitulura izango dalda, hau, benetan, Terranigmaren amaiera. Ahots baten oi hartzuna arken buruan ark bezala entzuten zela. Encounter asko, euskal encounter asko bizira ondituzu, arriskutsuak. Baina naiz eta zauritua izan zera inoiz ez dela hil. Badakizu zergatik. Zu baitzara kondairetako heroia. Ni naiz argiaren aldea, eta zu zeraren itzalaren aldea.
Darling Manager hori ere bai izan daiteke. Zaku sakona. Doppelgangerra jendea diotenez, jendea aurkitzen du behin bere bizitzan bere berdina den norbait. Bi ark daude barreneko munduan eta kanpoko munduan. Berugaren itzulera zergatik, ezke beruga horrek ez dauka zentzurik. Berugaren itzulera munduaren oreka disturbatu du. Ui, ama, gaur ez daukat lexikorik. Aman etxen nao eta gaur ezingo dut errani marikainori medizuen arreta eskaini oentxa adibidez afaltzea noa on egin ba. Eta zio, ondagizula goxo jan dezazun. Munduan historiak zera erlojua bezala balitz. Orduak 13an seinalatuko luke. Horiz esan da du, historia pasa dugula. Existitu ezin daiteken denbora. Existitu beharko ez lukeen denbora. Haupa, Ibaios. Ongi etorri. Zelan. Orain, begiak itxi. Eta pentsatu. Sakonki. Mundu hontan. Ara. Ordu bata da. 13ak. Halako xea naiz nahi. Hipnosi klase bat emango dizuet. Laugarren kapitulua. Eroiaren berpiz. Kundea, berpiztea, eroiaren berpiztea. Berriz hasieran dirudienez. Ai. L, aur bat gera eta Lek zaintzen gaitu, bortitza hau L gure adinekoa zela pentsatzen hon. Ai maite, ez nazaude. Zenbat demora pasako zen zurekin bizitzen hasi nintzenetik. Estorkomo aranean aurkitu zintudanean, bueno, xoket gelditu nintzen, ahol zabal. Ezagutzen duzun pertsonaren hauntza handia duzu. Eta izen berdina eman dizut, ark. Goze zara, goze egon beharko zenuke, janari hartzera nijoa. Hau ordu ni akaso gure L da, eta gu berriro jaio gara. Lauru grita. Osea, gure maitea, gure ama modukoa da, oraintxe. Orain L, akatu ezazu. Ez ezazu, zalantzarik eduki. Horregatik bidali zintugun kristatik barrura. Honek ez dauka aukerariko, ez dauka indarrik. Akatu egingo algaitu. Mundua reseteatu ez dezagun. Beste L da. Ai ama. Ark?
hau izango da, okerrez banago, hasierako L, hau da munduaren azpian dagoena, eta beste izango da L printzesa. Munduaren kanpoaldean dagoena. Arraroa. Aur batek ezin du bakarrik ihes egin. Non zaude Ark? Ele ez zalantzarik eduki. Akatu ezazu aur hori. Ark barkatu ezazu. Hemen da Pandoraren kutxa ireki genuen momentua eta hemendik zerbaitek eskapo gintuen. Akatu ume guztiak. Barkatu zer egiten ari zara. Bi eleak itzuli dira. Nor zarazu. Nire aurpegi berbera duzu. Nor zarazu. Zer ari zara aur horrekin. Beno. Bizilagun interesgarria. Jomi, L, akatu emakume hau ere bai. Zer gure laguntza izan den Pokemona gure aurka dago? Guztiz lasai, double L. Barkatu? Deabrua da. Ark esnatu. Ni naiz. Kumari. Iristen al naiz, zure gana. Munduan dagoen bizi guztiak edo izaki bizi guztiak zure zain daude. Ra naiz. Entzun nazakezu, Ark. Lurra garrasi egiten ari da. Ni salbatu ninduzun bezala, salbatu mundua mesedez, lame naiz, nire zera iristen ari da zugana, pozoitik salbatu ninduzun bezala. Mundua okertu eginda. Animalia berdina dira, baina gizakiak bakarrik aldatu dira. Zuk balentria eman zenidan bezala, kemena eman zenidan bezala, mesedez, kemena eman munduari. King Beer naiz, ahi salbatu nuen. Bueno, denak salbatu ditu, supuestamente. Zeruan egarrez dago eta euria zikina da. Zeru garbian egan egiteko aukera bagenu, nahiko irango litzateke, gure ahotsa entzuten duzu. Ezin duzu gauza biziekin konbertsatu, baina berriro esango dut, Ark. Bizi dauden izaki guztiak, munduko izaki guztiak, zure esnatzearen itxaroten ari dira. Ze zaila den unean euskaratzea, mesedez. Bai, hori da meditu handiena. Berriro berpiztea. Neregatik ez, Ibaio, zurea da meritua. Esnatu da, ba. A ber, zesan nahi honek. The representative of the light and dark spoken of as the hero is here. Mehen koma falta da. Argia eta itzala eren representante, ez zait ateratzen orain. Argiaren eta itzalaren representante bezala hitz egiten duen heroia hemen da.
kristako antinako jendea edo ez, The Elder izango da zaharrena, baina ez da zaharrena esan nahi dudana. Bueno, kristako jefiak esan da bezala. Ark berriro berpizten denean, beruga akatu. Ezazu. Ez, Arkek beruga berpizten duenean akatu, esan nahi du? Ordezkaria, eskerrik asko. Baina nire denbora apustuan utzi dut edo. Uste nuen zuk eroia aurkituko zenuela, Ark. Eta ez naiz... Osea, eta... I was right. Asmatu dut. Zuak atzen zaitu danean, inork ezin gaitu geldiarazi. Inork ez gaitu geldiaraziko. Gizon zarrunoaren eskutik edo eskupetik Dark Gaia izenekoan ikusten nahi hori auskalo zer den. Lur planeta berriro jaioko da. Nahi ez dakit zer den. Zer da Dark Gaia? Hala da. Gizakiek deabrua deitzen dute, uste dudanez. Orain L akatu ezazu. Behintzat Arkek ez du edukiko bere laguna hiltzeko kemena. Aupa Zitalker! Elek ez du inor akatu nahi. Jomik faiatu du. Ei! Esnatu. Ze gertatzen da zaizu? L flasheatuta dago, eta beste L. Denbora guzti hontan zu ikusi nahi zintudan. Inoiz ez zaitut ahaztu. Baina ez nuen pentsatzen horrela ikusiko genuenik elkar. Krista arriskuan jarriko zuen norbait akatzea agindu didate. Munduko kanpoko norbait, azkenean. Ez nekien zu izango zinenik, Ark, ez neukan ideiarik. Zu... ostra, useless? Ezertarako balio ez duen gauza. Nahikoa da, nik akatuko dut orduan. Jomi, zer diozu? Denbora askoan elkarrekin inutila. Denbora askoan bidaiatu dugu elkarrekin. Ark, ez duzu ulertzen, ez da? Zu erabilia izan zara bakarrik. Joko hontan pieza bat besterik etzera. Sentitzen dut, baina agur betirako. Zarraren... hau ez dakit, Nola itzuli. Zarra, ez da zarra. Da... Elder, azkenean da, ez dakit, ez da zarra. Agurea, baina ez da agurea ez dara ez, izan behar du agintari bat, ez? Agintari zarra delako zerbait, ez? Edo agintari garaiena, edo agintari moduan da, ez da?
Bueno, zaharrunuaren hitza absolut, esan nahi du, bete beharrekoa dela, ez daukala kontrarik, ez? Absolutua da, absolut. Absolut vodka. Asaba, ez, ituz zuzenik ez da egongo. Beno, Jomik lurrikara sortu du eta ark ezin du mugitu, bino elek gelitzeko eskatzen dio. Jendeak bi alde dituen eran, era berean, itzalak eta argiak bata bestea behar dute. Jomi desagertu beharra dugu. Jomik utzi dazu. Ezin dut... Ezin dut agurea. Nagusia atxegin dut. Karo, eske nagusia da. Ezin dut nagusia ez obeditu. Ark, mesedez, jendea salbatu. Azaleko jendea salbatu. Azala oso, bueno, azaleko mundua oso polita da. Jendeak mundu hau ondo tratatuko du. Gezurra! Ele zer egiten ari zara, gelditu. Estanda ingo du. Ark. Zurekin egon nahi nukeen betirako. Ongi izan, Ark. Ele sakrifikatu zaigu. Goiko ele. Elek ez du zer txarrik egin, zergatik gertatu dago. Pandoraren kaxa irekiz banu, egun hartan. Dena mantenduko altzen baketsu. Terranigma, nahiz eta ez duzun jarri, egia esan ondo, bai. Ez dut ulertzen kanpo eta barrutiar gauza hauek. Egia esan ondo dago, 3. kapituloa pixkat kaosa da, ez dizu esaten nora joan eta eskatzen dizu mundu osoan bidaiatzea gehiegi jakin gabe. Baina uste dut hori saiatzen dela, haupa jargi, tentagarria zen kaxa oso. Uste dut nahita egiten duela. Hasiera da tutorial bat bezala, energia liberatzen duzu mundura, bigarrenean da oso lineala, eta ez ditu dauka puzle batzuk eta horrela, baina oso lineala da, eta da energia horrekin berpizte dituzula flora eta fauna. Eta pixka da, nik uste dela metafora bat, ez? Beraien bizitza lineala dela, azten joaten direla, hiltzen dira, reproduzitzen dira, eta guzti hori ugaltzen dira. Eta gero 3. da gizakiena. Eta gizakia da pixkat juten zera toki batetik bestera pixkat globoko tipo bat izango bazina bezala, beraien artean harremana sustatuz. Orduan, jun behar duzu mundu osotik bata besteari gauzak eramaten eta ez daki zer, linealidade hori uzten du, eta uzten zaitu pixkat galduta. Eta nik uste dut nahita egin duela. Egia da, nik jokoa igual nahi izan dudala pasa pixkat azkar, zeren ez dakit, eduki du gogoa pasatzeko eta aurrera egiteko, eta ez dut eduki pazientzia nik neuk esploratzeko mundu guztian nere kabuz eta ez daki zer. Eta gainera, bueno, gehitu hartzaio, euskaratzen ari naizela, hitzez momentuan agertzen diren gauzak eta pikin bat desesperatu nahuela 3. kapituluak momentu batzutan rollo, txagal, benetan hau deduzitu behar nuen, oza, daude momentu batzuk oso zailak deduzitzeko, oso ausazkoak. Baina asko gustatzen ari zait, osea, jokua iruditzen zait oso ondo eginda dagoela. Ez da, batzutan kexatu naiz jokoaren ausazko puzle batzuetaz, baina ez da ni mucho menos nivel nola zen, Secret of Mana iruditzen zitzala zitula akatsak. Hau ez, joku hau guapo dago. Eta txapa honen ondoren jarraituko dut. Benetan axola du, ez du axola. Nahikoa da
nahikoa da zure bizitza, zoriontsu bizitzea maite duzun jendearekin. Ze gertatu da Carrefourrekin irakurri dut hasiera batean. Ze gertatu da, kristako egun zoragarriekin. Carefree, ezer jolaste izuna. Zuen kontetik kanpore lasai biltzen da bat, berdin zaizu, atxalde oso bat jolasten egon eta historian aurreratu ez baduzu. Arrazoi daukazu, hemen egon du naiz pixka bat, pixkat edukia esplikatzen eta bar, eta, batzutan pixka nekatu naiz. Gero ere esan behar da, aste batean ezin izan dudala jolastu, eta bigarren astean gaixorik egondu nintzela, orduan bi aste jolastu gabe, gauza asko ahaztu egin zaizkit, puzle askoren hasiera ahaztu egin zait, eta ez nekien nora jo horregatik. Mesedez norbaitek, inork, ekarriko aldizkit, une horiek bueltan. Zer egin beharko nuke. Hau ikusundaren ez dut uste... ez dakit zer esan diezazukedan ark. Lasai. Itzegidazu beti itzegingo zenidakeen bezala. Beste L joana izango da, baina... Baina ez nuke nik... Ez naiz nahikoa, ez nuke reemplazatuko lurrazpiko L-rekin, barkatu zuz, hau gaizki egin da, uste dut, uste dut hau dela, hau ez alda hau lurrazpiko L. Lurrazpiko L naranja da, eta goiko L, uste dut hau nahastu egin direla, Esan dute itzulpena pixka gaixi dagoela egin da. Hau itzulpen originala da eta pixkat me dago. Apakatuki zelan... Nere sentimenduak beko L edo goiko L. Beko L. Underworld L niretzako. Baina Underworld ere zuzera, hau hemengo hau da. Kristako L-rekin bizi izan naiz denbora askoan. Memoria asko ditut elkarrekin nere bihotzean. Ostra, nahastu egin naiz. Nik uste nun... Elek bere bizitza... Bere bizitza sakrifikatu ni salbatzeko, ostra. Orduan ez nago, baina lurpean nago. Eta L hau da ni aurkitu nagoena. Nik uste da gaizki egin da dagoela, Zenditzen du baina ezin dut beste pertsonatean pentsatu oraintxe bertan. L, arrazoi duzu sentitzen dut. Dena den, berdin hautatuko nukeen beko L-ren gatik gaude hemen. Zetxo bai badaukat zuri esateko. Bai, identitate krisia hori da asuntoa, baina nik esango nuke printzesa, gure laguna, gure L betiko L, beko L, laranja zela, hile gorria zela, eta hile arroxa goikoa zela, printzesa. Bueno, igual naztu naiz, tira. Dena den ni beko L-rekin identifikatzen dut pertsonaia gehiago. Hori hautatu behar nun nahita nahi ez. Gainera, L hau, akatu nahi ziguna edo akatzerako esan diguna eta kristatik etorri dena... bestea zen. Tira. Herri honek esaera zarrau dauka. Behin, heroia bisitan etorriko da. Eta berak sortuko du itzal etxaia gaienduko duen miraria. Katarroa bai. Eta heroi hori zuzera.
kaxa hontan heroiaren arms izan daiteke armak, izan daiteke armadura, izan daiteke eskuak. Cristobal Colon itzuli da, eta bere bidaietan aurkitu zituela uste dut. Eta izkutatu egin zituen esku txarretan erori ez zitezen. Beste era batera esan da, herritarrok izan gara arma mitiko hauen zaindariak. Eta hori da arrazoia hau herri hau suntsitu izana eta Cristobal Colon torturatua izana. Herritarren arimak bilakatu dira 8 hauek salbatzeko. Egia da gainazaleko herrialdea suntsitu zuten herrialde ura ezin zen sartu txiflo bat gabe, zere 8ak etortzen ziren gure aurka egitera, baina 8ek ez gintuzten akatzen, izutu bakarrik. Arma babestuak askoren odolarekin. Zuk bakarrik erabiltzen itzazken ark. Orain, Maitekiro ikutu, kaxa. Zuri begira ele. Jomi itzuli da. Beraz, heroia itzuli da guztiz. Nazkatutan egon itzultzeaz, nire gorputza, bueno, ez dago bere honean edo, nola? Ez dago prest. Ez didazu ezer esan behar, badakit zuzerela benetako heroia, ark animali hau zuakatzen saiatu dalen. Ez izan eroa, ez izan txotxoloa, beste aldeko jomi zen, barruko jomi zen. Zu mundu ontako jomi zara, baina ez dugu hitz egiteko denborarik. Arma hauek hartu eta beruga gaiendu behar dugu. Hizketan ari garen bitartean, beste herri bat hiltzen ari daiteke. Ez dakit paik zer den, pika? Bueno, totxetau. Betirako itxongo zaitut hemen. Moneska zerbait bitartean. Dena eginda dagoena mesedez itzuli ona. Pika da. Hemen dago, gehiago geita bi. Eta hemen. Gehi berrogei. Gordetzeko tokia bilatu beharko nuke. Lehenik eta behin. Hau hemen dago. Ez itzul zaitez. Storkolm, osea, goian gaude eta Storkolm ere berpiztu da. Orduan bi aldiz reseteatu da mundua, gu hil garenetik.
Karta bat du eta karta bat irekitzen dugu. Meiju naiz. Siberiaruntz idazten dizut. Neotokio suntxitu zen, ez orduan toki berrean gaude, Neotokio suntxitu zuten. Asmodeus izeneko virus arma bat, ezin dugu bero gautzi, aske utzi, mundua akatu dezake. Lorkumariren eskutan berugak hartzeko, geldiarazteko juntatu dira. Siberia... East Siberian. Pida, Roid... The Skateboard Wizard deitu dute Perel. Eta Meilin. Bai, lagundu dugun jende eta lagundu digun jendea, basikamente. Bueno, behintzat orain badakigun nora joan. Eskerrik asko. Txoritxo. Non gorde nezake? Gordetzeko aukerarik badut. Igual herria suntxitua dago eta L bakarrik itzuli da. Osa, kanpoko L zen bai naztungo nintzen orduan. Ostratxo, laureun. Bai, zeitzuli bernaiz horrela. Ez da pentsatu ere, uste dut beste aldetik ere itzuli naitekela, ez? Hemendik itzuli naiteke ez? Benetan atera behar dut mazmorra hontatik. Aukerari gabe. Zakurraren putza deritzot. Eta horrek jotzen dit de gratis, Hemendik ez... The breach. Benetan esate jazu ez dago leherterarik? Bueno, behintzat aurkitu. Terrikeria. Hemendik ere ezin dut itzuli. Bueno, joko amaitu nahi genuen ez. Me estás vacilando. Ez gaina ez daukat automatikoki itzultzeko modurik.
Barkatu. Ez dut jeitxe hemendik ez da, ere? Hemendik etorri naiz lehen. Hemendik igo naiz. Jeitsi naiz, eta igo naiz. Laguntza... Erdian ez dago harrapatu ez dudan ez zer, ez? Ezin dut salto egin. Hemendik etorri naiz. Bridge. Hemendik ez daukat aukerari jeizteko, sikiera. Ez albotik joateko, ez zer, ez? Hemendik etorri naiz baita ere, eta ez naiz. Barkatu? Ai, ez naiz oroitzen toki hontaz. Barkua nonbait erabiltzeko... ezberdina tokia behintzat. Kanpora irten behar dut, osea, mazmorra hontatik kanpora irten behar dut. Nik uste orain ondo nabilela. Behintzat hau desberdina da. Edo ez. Zoi bate, botoi bat edukiko du olako zeo zer bai. Ze broma autoki berean agertu naiz eta, ez? Ez. Hautsitakoan agertu naiz, uste dut. Bai. Azkenean... Ziko aldit honek deskantzatzen? Bueno, deskantzu pixkat sendatzeko eta gauzak erosteko. Parisen gaude.
Hemen izango. Bai. Ez zait asko gelditzen. Horren bai. Lo egin, gorde. Hau zen edo bestea? Bestea zen. Doble guardado, bai. Ai, amatxo maitia. Bueno, orengoz txapa. Baina, printzipioz behintzat badakigun ora jo, laborategira. Hori badakigun ondagoen. Orain bai, gorde. Tiruriruri. Badezpadako bigarren gordetzea. Ez ba. Eta Paristik natorren artista bat naiz ni. The Land of Freedom. Pilot Wings. Bagoaz. Mesedez. Perfecto. Eta ona. Hemen da, uste, suposatzen da. Hau da laborategia. Ez? Laborategian zeudela esan dute. Edo nahaztu egin naiz. Doble aterrizaje. Aterrizage. Doble aterrizage. Gure minuto bateko igo gailua. Mira, atzera saltatzen da. Dorre bati laborategia, ez? Dorrea, esan dute? No jodas. Oh. Agian bai. Berriz gora ba.
dorre bat esan dute mosken edo niri pentsatzen berugarren dorrea hau zela. Masei ordutan pasan nun. Eta non dago dorre hori ba? Debotan. Gazteleraz begiratzen ari zera. Debota zer da? Inglesez. Dena esan behar aldizugu. Aztu egin zait. Ni jura... Nik esango nukeen moskera etorri behar nuela. Mira. Hau pazientzia. Aztu egin zait ba. Bugeatu zait. Ze dorre. Siberia. Elurretan dago. Hori da bere laborategi, hori da bere gaztelua. Beira, hau zen. Lab Tower, bez? Lab Tower esan dute, eta ni laborategira jo naiz. Bueno, ez nego nahi urruti. Pereli utzi, berugarren zenbaki daukat. Eroia bezala sentiarazten nagonek. Errexea zuretzako esatea. Meihu! Iritsi zera, berugarren laborategia da, eta bere goikaldean, bere lana egiten ari da. Bere lan horripilantea. Ikusten bai, bazur baten sartu nintzen isa, zeko bazurra. Beruga norbaitengatik kontrolatu daukanen susmoa daukat. Lurpeko norbaitekin dena berbizten ari dela, esaten du. Ez dakit nor den, baina bere gaizki eginak delitu beharko dena. Humarik dio hark bakarrik salbatu dezakela mundua. Aldugun guztia egingo dugu laguntzeko. Perel sartu beste toki batetik, eta zuri usten dizut Meilinen kargu. Denak arrazoi. Nire skateboardak azkenean baliagarri izango da. Alboratzen baldin manauzu, damutuko zaitu.
Kamera badago utzi dazunari. Mundu guztian ere aurka, mundua salbatzen ari naiz. Salbatzen saiatzen ari naiz. Begira zenbat diru daukadan, 6 gehi 6 12. Horrek zeo zer esan nahi du ba. Ostra, itxoin egin behar nun, Pentsatzen nun ataskatu zitzaidala. Orain alduzu. Ez nahiz aur bat, badakizu. Ez dut uste kamerak ikusi gaituenek. Orain guazen. Atzean gelitzen bada, beste batzuk. Kontu robota. Robota hauek txoroa dira. Ei, jargi. Ez dakit nik eskapo egin ezakeen, Roy Descartes terrapatu zaitu, vale. Oazen ba. Noski hip-hopa ez dadin galdu. Medirinek ikusi du aurrean laserrak tirokatuko dituztela. Eta horrela nire skateboardarekin geldiarazi ditut. Medirinekin jarraituko zaitut, zu jarraitu aurrera. Ezin dut salto egin. Goitik izango da. Eskaileran gora. Ei, 28. Dakit laborantza egin beharko dudan. Bueno, alguna fida. Doble pazientzia bai jokoarekin eta zuekin eduki behar dudana. Bueno, laguntzen ari gaituzte, hemendik zer dago? Ala, norbaita zerretu egin zaigu. Batzuekin bakarrik, ibaioz. Batzuekin bakarrik. Espero du gordetzeko tokiren bat egongo dela, bestela. Ezakit, toke batez akarte ditut berez. Norengatik esaten dudala, nor da gezurteroa hemen? Ezakit laborantzak merezi duen. Espero dudana da batez ere ez gordetzeko toki bat egotea hemendik. Osea, egotea, bai, egotea.
Eta ez... Urde hauek... Asko irauten dute, Ate toksika. Onartu du pixka badela. Irakurtzen ez gaituela. Dut ere irakurri. Esango dizut bai aurpegira. Beste aldera ezin dut jun, ezta? Jetxina inteke bera, ezin dut. Gure laguna Lloyd, zeno? Roid. Enun uste, zu laguntzen egon nintzekenik gora bezala, baina... Shatters, kainor honekin suntsituko ditut. Bang! Bueno, laguntzen ari gaituztela, argi dago. Maia zigoko alda. Bizitza erdiak kendu diate. Txoro. Beruga saiatzen era exi batean, hegazkin batean eskapo egiten. Life Potion. Ai ama, nahastu naiz. Nahastu naiz. Mailin dago. Lau switch batera eman baretugu. Joan zurera. Hori izango aneria, baina hitz egin nahi nuke lehenengo bestean dagoenarekin. Hei, maia zigo naiz. Berdina kontrolatzen du. Entzuten hau zue, denak batera, orain... Diru?
Hemen salto egin behar dut. Bai. This is a machine. Hau da, ordenagailua izeneko makina da. Zazpi burmuin daude. Pare batekin ez, baina zazpiak suntxitzen badituzu. Untzia eroriko da. Oso ondo. Time bomb hau da, ez da? Zenbait dugu zazpi. Hor bat. Bai, aztu genezake. Lasai askoan. Hilko naute. Ateren bat azten baldin bazait abixatu mesedez, zeren... Igual hor behan zegoen. Hemen. Hemen beste bat. Hiru. Hemen ez dago ezer. Hemen ez da ere. Mendik etorri naiz? Ez. Hau albo bat da. Euro bat kendu diot. Tiene tentzio, zure hiltzen ari zen ez gazkina bera botatzea hori da. Logika dioen bezala, eta gainera gaiztoak eskapo egin du, beraz, ez dago hegazkinean. Zein da logika, dena. Zenbat geratzen zaizkit orduan.
bakarra. Non ikuste duzu akatsa? Hemendik etorri naiz. Bai. Birpasatu egin beharko litzateke. Ez duzue geinuak bezala pentsatzen. Galtzaile mentalidadea daukazu. Eta listo azkena, eta orain erdira, ez? Nik ze jakin behar dut zer egiten ari naizen. Ni naiz gutxien dakiena, historia hontan. Bai, hori da, ez zera bakarra. Gehitzen zera. Besten toksikotasunera. Eta ni hemen. Bomba guztia jarri dituzu. Okei. Oso ondo, switchari emango diot. Switchari. Akzionagailuari. Eta denak ez da egiten du zei korrika edo zerbait zer egiten ari zaret hemen. Orain eskapo besterik ezin du, ez dugu egin behar. Aha, ergelak, ergelegiak. Hori beruga zen, aurrean dago. Zuek bezalakoa, zuek izateko nahiko ondo egin duzuela esan behar dut. Baina gustatuko litzake ez bazen dukete ahaztuko zientzialaria naizela. Uste duzuen ere eskape rutak, bideak moztu dituzutela, baina, bueno, aurre iritzitan harrapatu zadete. Begira nire Jesus esango dut. Nire zapatilak bueno, koeteak dituzte, esango da. Eta mantentzen haute airean. Zuen eguneroko pentsatzeko moduak ezin dituzte progresua sortzen duten inventoak egin. Invento? Betirako agur esan aurretik. Utzi da zuek zerbait divertigarria kontatzen. Zuek ostutako, bueno, koete gerrikoak edo gerriko koeteak ordenagailuen bidez kontrolatu daude. Eta ordenagailurik ez dagoenez, uste dut ez dutela funtzionatuko. Bai. Beraz, zuek zaudete harrapaturik. Mendi gutxira ni eta nire liege ez dakit zer den. Oinordeko munduaren amaiera izango da. Ez, munduaren Jesus.
down izango da. Eta betirako bizitzaren mundua jaioko da. Jaun feudala. Ara. Orduan, jauntxo bat dauka bere atzetik orduan. Dark Gaia salban ezazu. Pixkat Deus Ex Machina hau, Elizaren kontra hilda. Bueno. Berugan berak sortutako makina batengatik hilda. Munduko geniu handiena. Horrela maitzea ere, horrelakoxea da bizitza. Horrelakoa da bizitza! Segituan oreka galduko du eta jaisten hasiko da. Aire planua. Dirudienez, eriotzera zaramatzagu, agian ez. Beira, kaio bat. Agian gure gana etorri da. Ez ezin du izan hain simple. 10.000 metrora ari gara egan. Berentzako tortura izan beharko luke. Hain goian garraiatzea. Bakarra denez, agian beste kaio batzuk ez dira iritsi. Bueno, gul, sigul, pentsatzen ari naiz. Zuzegi. Kaioan, ez da arraziorik hiruak hemen egoteko. Roy dago, Roy is right. Hemen egingo dugu alduguna. Badago jendea, horrelako hegaldietan, hegaldi istriputan bizirauten duena. Gizakiak resilient, iraunkorrak gara. Australiara. Nola? Bang, estanda. Apokalipsiaren argia. Munduaren azken eguna hemen da. South America esan du, ezta? Eskerrik asko, txikito. Musikarik ez da. Gordetzeko aukera daukat. Badirudi baiet. Baina gorde aurretik gastatu dudana erosiko dut berriz. Tokia aurkitzen badu behintzat. Nola amaitu duzu lurrean berriz, kaio batekin egan. Bueno, gul, ez dakit den sigul eta gul berdina den. Baina bai, historiako momentu batean animaliak laguntzen dituzunean, kaioak edo, bueno, behintzat hegazti batzuk laguntzen zaituzte egan egiten. Eta toki batetik bestera eramaten zaituzte gizakiekin zaudenean. Ahaztu zaititz egitea tiponekin.
Orduan kaio bat igotzen da aeroplanora, hegazkinera igo da eta salbatu nago. Afrikarra edo europearra, galdera bikaina. Australiara eraman nago. Zakit horrek erantzuten dizun. Baina Australian amaitu dut. Bigarren aldiz, gorreko dugu. Eta esan digu Hego Ameriketan erori dela, ezta? Edo nik flipatu dut. Hau zen ez. Hau zen hasieran salbatzen genuen tokia, flora ekartzen dugun tokia, Amazonas. Hau izango da, hau zer da. Ez. Zaldu Hego Amerika esan ba. Ba, berriro ere, ideiarik ez. Giana. No, ez dut etorri behar, Guyana. Ez dut uste, vamos. Portal. Hemendik suertatu nintzen, ez? Mira, Cristóbal Colón. Hor da, inoiz ez dut aztuko nola salatu ninduzun Silvain gazteluan. Eta mundu osoa bisitatu dut orduan geroztikan, eta nuen guztia ikusi dut. Mundu asko aldatu da, gazkinak, ordenagailuak, nire navigazio teknikak, primitiboak dira orain. Entzun dut askotan ere bidaietan, eta konbentzitu nahi zuzarela kondaietako eroia. Profezia, eroia lurrazpian desagertuko dela. Oraindik ez. Gorde egingo dut. Txiruliruli. Orain bai.
Nik sortutakoa garbituz amaitu behar dut, o garbitzen amaitu behar dut, ikusten dut, ez zaitut geldiaraziko. Baina agian ez zara itzultzen inoiz munduaren azalera. Agian zure bidaia grabatu beharko zenuke lehenengo. Esango dizudan azkena da. Doblezitu zegiro, ba, beno. Gaiztoa zena pentsatzen genuna bera bakarrik hilda. Saiatu gara saboteatzen, baina bera bakarrik hilda. Eta dirudienez gaizkilea Dark Gaia da, edo ez dakit, Gaia mundu, itzaleko mundua edo euskalo. Eta itzuli gera, lur azpira. Ez du sentitzen aldatu nahi izanik, bidai guzti hontan. Eta hasi ginen tokian gaude. Hemen ezin naiz bota, nola zen, hemen bota nintzen eta beste aldean amaitu nun. Karo, zulo bat egiten baduzu, itzuli egiten zera, nola dijo hori. Beno, tira. Hasierako tokian gaude berriz lurrazpian. Eta krista gure etxea. Ja. Inoiz aurkitu izan ez bazenu, zoriontsu izan zintezkeen. Arkondo egin duzu, itzultzen. Mundua orain arte berpizteagatik, bueno, zoriondu behar zaitut. Baina uste dut behartzen una baino gehiago ikasi duzula. Zeo zer erakutsi nahi zintuzket, jarraitu iezadazu. Hori da, super darky. Hemen egongo da, ez? Hasi ginen tokian, Pandoraren kaxa ireki genuen tokian. Ezagutzen dut bai. Aba ez. Pandora la exploradora. Gótica de agua. Ez ba, non dago? Begira zerua. Kristal urdina polita da, ez da? Zure gorputza. Ez, gizaki guztiena. Hemengo gizaki guztiak horrekin sortutako replika dira. Erabiliak izan ondoren, replika guztiak forma hori lortzen dute eta egan dihar dute. Munduak, bueno, zikloak egin ditu. Hazi eta decline. Erortzearen inguruan. Bi kontrajarrian dauden bi will, bi nahien artean. Argiak bizitza sortzen du eta itzalak suntsitu egiten du beharrezkoa ez dena. Hurro style. Eta itzalaren nahiak orain zure amaiera eskatzen du. Ark orain, bueno, zure
Duty amaitua da, Call of Duty, zure lana. Orain guazen gaiaren arrokara. Bueno, hasi gara txorakeriekin, zer dago? Gora edo bera? Hau da gaiaren arroka. Lurrazpiko eguzkian zaude. Korridore infinitua, historia osoa da. Sorrera da forma ematea. Suntxitzea da disolbatzea. Forma horren disolbatzea. Planeta honen bizitza... patu bat eman zaio, holako hasi. Mendi gutxira, argia eta itzala berdina bat bera bilakatuko dira. Ez dago itzalik argirik gabe, eta argirik ez itzalik gabe, gezurra hori. Zu bezala borrokatuko dut, itzalaren hasiera arte. Ozu banintz bezala. Hori ez naiz ni. Sonic Boom! Zer da? Gile! Nik noiz jo dezaket. Nik noiz jo dezaket. Utziko nahi ziltzen, no? Ez da gertatzen den. Ajá, perfecto. Ez dakit izango da, baina, bueno, ez nire ezer egin. Oso ondo. Juegazo. Ezin nion jo, eta pentsatzen nun hil ondoren ez dakit zerbait gertatuko zela. Porque ezin nun jo. Ezin nun inora jo. ¿Ves? Osea, esan nahi dut, ezin diot ezer egin. Polik hitz egiten du gizonak. Viehu. Igual erasoetako bat posible diot itzuli.
Korridore hau historia infinitua da. Silent Hilletzen un bukatuta zio. Zu bezala benetako formarekin borrokatuko naiz. Teorian ordurriko gauze, 3 urtetan ez nun bukatu bai. Hau ere 16 ordukoa zen eta 20 piko daramatzat. Bai, esango diazu zer egin hemen. Ez daukat ideiarik. Ze gatxondea, gotik esan nintzen bai gaztetan. Pazientzia eduki. Vale. Porque si te man... Ezin ditut hartu. Bota erraldoiak, hilkutxa, poltsa, vampiron, novelak, Zentratu. Ni puta idea. Ojo. Ez dit jo? Hor bai. Ai, lau dira. Bat, bi. Magic Rocks. Bat, bi, hiru, lau. Erdian igual da. Bat, bi, hiru, lau.
Horrezak izan egin, leno, jodiot, armadura berria jarri duzu, bai. Bai, fullekin. Hau zen neukan armadura eta minus berrogei, hau da potentena. Hor. Puta semea. Bat, bi. Horrek ez dit eman. Bat, bi. Ez daukat. Bat, bi, hiru, lau. Erdi hilda berriz. Geldirik. Eta? Otasko? Bale. Bigarren fasea, ez? Sí, hombre. Bestea broma zen. Eta zer egiten dut honen kontra. Hau lagazo? Hilda nago. Mothman. Magirrock ezin da hemen erabili. Ostra, hori da nire defentsa, Tala ere, kentzen dit. Wow. Zer ordu dira? Amaikak. Cago en sos. Amaikak ikusteko jaioa gara, bai. Uste dut maila bat igoko dudala, edo bi maila igual. Edo ez dute gazkinik. Ah. Tu, oso azkar dijo hau. Nik esango nuke ez niola ni hostiaz kentzen,
Eta aurrekotan ikusi da maila bat igotzu duzu edo bi eta kentzen diozuna munstroei da exageratua. Hemen ez dago inor? Ez esan desagertu direla hemengo munstroak. Ez esan ez dagoela munstrorik. Hemen ziren maila handiena daukatenak uste dut. Kenduta suntxitu den hegazkina. Ez, mesedez. Ez, euskerrak. Hemen arazoa da. Oro. 30 Igual beste bat, espada. Next, 68.000 akatuko ditut 10. Eta ber... Bat, bi, hiru, lau, i? Bost, sei, ez bost, sei, bost. Zazpi, zortzi, bederatzi, zakit ondo kontatu den. 10, 11. 63.000. Dexente akatu behar dira. Baina ez dut uste haue baina indartxo hori dagoenik. Batzutan batez akatzi ditut, eta bestetan ez. Laborantza beti bosen aurretik egiten den dantza. Laborantza gorroto dugun triskantza. Laborantzak pizten digu zalantza. Ara eta ona maigabe antza. Esperientziaz beteko dugu panta. Nere erasoa da lantza. Ale Ibaios, eskerrik asko hemendi pasatzeagatik. Arroak benetan. Laborantza oean, zer esan nahi du horrek. Baina beno, Ibaios ondo lo egin. Eta eskerrik asko hemendi pasatzeagatik.
espero dut asko sufritu ez izan. Segi mesedez bertso hoiekin. Ta hitzak amaitu zaizkit. Ez dut gehiagirik tardatu, ez? Beste bat egiteko, 32an sartzeko. Ez da gehiagi izan. Orain, bai, ez? Toke bakar batez akatze ditut. Ez, bera, justo hitz egiteagatik. No zerrea. Urde hauek oroitarazten didate duke nukemeko basurdeak. Norantza gaiztoak ez dute ematen anta, bai, baina maila bat igo dugu, Da segituan, 2 minutotan igo dut, ez? Ez da askoz gehiago izan. Maila zigo naiz. Eta ez dut gehiagi behar izan. 2 minutotan hor nintzen. Eskapo egin urde zitala. Maila zigotzea ematen dizun estatistika gorakada da. Parranda latz baten ondoren jasaten duzun gorakadaren antzekoa. Gorarkadas. Zintzat gehiagiri gelditu. Animo ark. Laborantza nahiago hauek akatu eta ez bosaren momentu latza. Errima guzti horiek egin ditut. Zaz, amaitzen diren euskarako hitz guztiak aipatu ditut. Goragales... Hau gehiago tarratzen ari naiz, Dira, aipatzeratik. Gehiago 32 bizitzan, eskera pilo bat. Larogei mila. Eta bakoitzak ematen diate, 74 mila, 500 gutxi gora bera. Eta bi akatzeak ematen dit, 74.500-etik 74.600 arte. Osea, bakoitzak ematen dizkit 50. Akatu behar ditut 80.000-ra iristeko pilo bat. A ber, ez da inbeste. 50 esan dut. Osea, sartu eta irten behar naiz. 54 aldiz. Ez? Zeratuko gara? Nerekin zaudete 54 aldiz sartu eta irteteko? Kontatu nerekin, bat? Bi. Hiru. Lau. Bost. Jargi, bai, haupa, jargi. 1,10, 6. Zazpi. 8.
bederatzi, amar, amaika, amabi, amairu, japonieraz kontatzen, ilargi, amalau, galdu naiz, amabost, amasei, amazazpi, mezortzi, opa jargi, meretzi, zerrik asko bate, hogei, hogeita bat, hogeita bi, hogeita hiru, hogeita lau, hogeita bost, hogeita sei, hogeita zazpi, hogeita zortzi, hogeita bederatzi, hogeita hamar, hogeita hamaika. Askoz lehenago igo naiz. Bitartean txiste bat, joku hau Super Nintendoko tierra dela esan genezake, tier atragame. Ez pentsa, ondo dago, gauza da, bueno. Sufrimendu pixka bat eduki dugu, baina, venga. 3 maila igo ondoren konfiantza pixka gehiago lortu dugu. Diga 33 esan ditzaiokegu bosari. Azken aldiz, uste dut ikusiko dugula gure norbait maitatuaren zera famatua. Txista egitagatik bakarrik zan. Bai. Baina tira. Bada espada. A ver. Horren pentsatzen, 3 maila, ala 4 maila. 29an nengoen, ala 30an nengoen. Zer egin dut? Koban zen. Horen, bai, gorde berriro ere, bai, 29an nintzen, 21 ordu. Eta hemen gainean ikusten dudan lehenengo azken pertsona, Cristóbal Colón. 29an nengoen. Bagoazela, munduaren ertzera.
Imaginatu olako altura batetik erori eta ez zerala hiltzen. Hole. Bueno, berriro txapa, espero dut oraingoan pasatzea. Jokoa. Polikiago ezin zenuen hitz egin, ezta? Poliki hitz egiten duena gureak, emango digu poliki poliki lo gurea. Mesedez, gizon, amaitu zure txapa luzea. Luzea bada pasillo eharra, amaigabea txapa bezala. Guzti hau entzun dugu, mesedez amaitu. Ezin dut abestia jarraitu. Imaginatu gustoko duzun mutila, berekin ohera joan eta olako aurpegia du zakilak. Bueno. Mira, kentzen didana orain alderatu ezinekoa. Leno 38 kentzen zidan, eta orain 9. Ari ez diot ni hostiaz kendu. Barkatu dice. Zertara etorri gera hemen. Ona. Ez esan ez dutela... Mira, bi hostiatan akatu dut. Ez esan ez daukatela zakila forma. Aurpegitxo horiek. Kondairetako zakila. Ez dut ezer esango, baina zer duzu entre el zango. Bizitzak entzen dit, horrek, Ez nintzen oroitzen ontaz. Hogei eta bi.
Aurtengo gipuzkoako bertsoa txapeldunak Lonesome Cowboy, ez da inbesterako izango. Aizu! Nola gure adina 22, bai. 85, 71, what? I am frozen! Bueno, lageatzen da, flipatzen zute zema lageatzen den, Justo azken framean uste dut eman dio dela horri, Txikito, geroz eta gehiago irauten du zerrikeri honek. Oso kolore politak ditu. Mira, ez daukat, ez dut erosi. Aztu zait erostea bizitza emateko mierdak. Gero eta ederragoa da nazkante hori. Ikusiko dugu zein den politagoa eta zein den nazkanteagoa. Txikito, 6 kendu dit oraintxe bertan? Zer da, geroz eta boteretsuagoa zerrikeria hori? Eta geroz eta gehiago dirau. Egun da 40 kendu dit horre, zerrikeria. Jo, eske astu zait erostea, Ez daukat gehiago. Hau kagada. Bazegoen ordorren bestaldean kobazulu bat hartzeko un cetro protector. Ez dakit erabilia izango denik edo. El cetro protector lo llevo puesto. Gaizki berriro erratu egin naiz, beste botoia sakatu dut. Jo, eske geroz eta gehiago irauten du. Bueno, mesedez. Mertxe! Jaitsikoa edo zea. Buah, eske repikatu beharko dut berriro,
errepikatu beharko du berriro eta guztia ez dudalako erosi zendatzeko itemik. Gabe gelditu naiz, ez dauka gehiago. Jetxi, motel, jetxi. Bájese, wey. Horrek ez dit eman. Horrek ez dit eman. Jetxi, jetxi, atoz, atoz. Egingo dit berriro erdiko zerrikeria. Eta akatuko nago. Ez daukat bizitza errekuperatzeko aukerarik. Betiko? Defeated Dark Gaia. Ahotsu baten oi hartzen ez duten ark bere buruan. Eroiaren tumban entzun beharra. Amaitu da, azkenean, Dark Gaiaren botereak zigilatuak izan dira. Nor da, nortzarazu. Ni? Ni zu naiz argiaren aldean. Dark Gaia zu sortu zintuen planeta zeratzeko. Ni kopiatuta. Ez zu bakarrik. Krista herria ere bai. Lurraren gainean ikusi zuen beste mundu bat berdina. Mundua oreka hortan bizi da, eta itzala amaitu da, gure lan amaitu da, eta bakoitza bere mundura itzuli barra du. 28, Erdilo! Epikotasunaren gailurrean, erdilo. Nere abestien ondoren, erdilo. Erdilome a la cara. Erdimelo a la cara. Hau da nere herria ordun. Etxe handi bat izan inorrekin konpartitu gabe ez du zentzurik. Pentsatuta ere, kanpoko elek bere herria galdu zuen. Bere herrikideak eta gurasoak hil zituzten, erail zituzten. Horregatik galdu zuen bere hitz egiteko abilezia. Bere mina senti nezake. Itzultzeko tokirik ez edukitzea hain hutsa eta bakarti sentitzen zenik ez nuen pentsatzen. Ze gertatzen da, triste dirudizu, bai. Ez dakit edo auskalo zerrengatik borrokatu dudan. Nagusiarengatik
mundua berpizteko esana naiz, osana izan nintzen. Gora igo nintzen, ez? Goiko mundura. Bai, mundua berpiztu da, eta zibilizazioa garatu da. Baina hori zen nagusiaren, bueno, Dark-gaiaren plana. Zorte txarra ekarri dio dela planetari, besterik ezin dut pentsatu. Ha! Ez nuen pentsatzen arkek deber, duti, egin beharraren edo bete beharraren zentzua zeukanik. Ez nuen, zentzu hori zeukanik ez nuen espero. Baina zure bete beharra egin duzu, zerua eta lurra sortuz. Beraz zuzara gizakiek jainkoa deitu zezaketena edo dezaketena doble makina. Musuk. Bizitza daukan mundu horietan beti gauza txarrak gertatu daitezke, baina beste aldean, gaiztakeriaren beste aldean ere, aina gauza on daude. Dena den ark, bueno, asko atsegin izan dut zurekin bidaiatzea. Jomi, kenean ona izango zarazu. Ze, orain sumatu duzu, Jomi utzi da zuzeo zer galdetzen. Nerekin etorri zara, bidaia osoan zehar. Amaierako borrokan ere lagundu didazu, eta nere alde egin duzu. Letizut galdetu, baina zer zarazu? Hori alda dena. Ark. Orain arte, izaki bizi asko aurkitu dituzu, ezta? Josus. Pajaruak, hegaztiak, lau antakatako animaliak, eta lamiak ere, beraien izahatxekin. Bizidun guztiak evoluzionatu dute izaki batetatik. Evoluzioa hasi aurretik ni bezalakoak ziren denak. Gizakiak evoluzionatu zuten bi hankatan zutitzeko, erremintak erabili zitzaten, ura daten eta entzuten dut Jesus pajaruek. Geroz eta gehiago, bueno, apoiatzen dira makinatan. Agian, gizakiak nire estilorant evoluzionatuko dute berriz. Ark barrez. Orduan Jomi izan daiteke gure etorkizuna. Ondo, urren arte Ark. Joan beharra daukat. Barkatu? Nora zoaz, Jomi? Lo egitera berriz. Itzuliko naiz berriz, bueno, hartaldetik edo hartaldetik galtzen den beste bat, zu bezalako beste bat aurkitzen hauen arte, edo beste bat galtzen den arte. Urren arte, eta ondo izan anai. Arimak. Entzun nazakezu. Ni naiz, esango dut,
gaia argia, light gaia. Bueno, kanpoko munduaren arima. Dargaiaren erorrerarekin krista eta lurrazpiko mundua desagertuko da. Eta azaleko mundua gutxinaka itzuliko da berera. Zuzera, mundua arriskuan dagoenean agertzen den eroia. Eta zuregan, zuregan mugitzen da, edo aria kortxu dabiltza, bai dark gaia eta light gaiaren odola. Zure lana amaitu da, zure gorputza desagertuko da. Gaurkoz bakarrik, disfrutatu zure azken eguna kristan bakean. Ark, zer da? Momentu batean juntzaizu. Barkatu, pentsatzen nenbilen, mugitu dezaket. Ark. Zoriontasuna, estres gabe, bizitzea da. Serio zaude. Zein badugu, jendearekin hitz egin. Imaginatzen dut, hemendik irteten naizenean. Hau da nere etxea, ez? Suposatzen da. Hemen hasi zen dena. Nik zibilizazioa eta beruga berpiztu nituen. Eta itzalarekin, tintatu nuen dena. Nik hil behar nuen, hil beharra neukan beruga esnatu zenean makinengatik, baina ez nintzen hil. Kumarik berpiztu ninduen, nire beste ni ezagutu nuen eta nire patua bete nuen. Ostra. Botatzen ditu super urruti orain, Nik uste dut hemen amaitu dela, Ale, jarri eskerrik asko mendi pasatzatik, nik uste dut hau dela amaiera, Eguna pasada, eta Ark entzuten nauzu, baina ondo lo egin bai, eskerrik asko pasatzatik. Zer garantzitsua daukat esateko, zu hiltzen saiatu naiz aurra zinenean, Storkolmen, kristan, zarrak, nagusiaren hitza bete beharrekoa zen, baina zu ondituta ikusterakoan ulertu nuen. Bakoitzan norbera da. Eta naturalki bizitzea garrantzizkoa da. Krista desagertuko da segituan. Baina patua batik
lotuta baldin badaude, berriro ere noizbait, nonbait aurkituko dugu elkar. Ordura arte, hurrengora arte, denboraldi batengatik. Ark. Ark lo sakon batean erori zen eta bere azken ametsa izan zuen, non pajarua bihurtzen zen eta ikusten zuen mundua hartzen. Eta amaiera lagunok. Terranigmaren amaiera. Gustatu zait jokoa. Askok diote hori askorentzako Super Nintendoko joko honena da edo honenetarikoa. Uste dut ulertzen dudala zer egin nahi duen grafikoki oso ondo gina. Otaz igual lo gelditu da, baina bere parte esan ditut Excel. Orain txekredituak amaitzen direnean. Jokua hori ez, askorentzako Super Nintendoko honena omen da. Nik uste dut erabaki artistiko asko hartu dituztela, ondo hartua gainera. Lehen esan dudan bezala, jokua 3-4 etapatan banandu dago, lehenengo kapituloa tutorial bada. Bigarrena animaliak eta landareak berpiztea eta dena oso lineala. Hirugarrena kaosa da, mundua eta gizakien bizitza. Atxeterik ez, kanpora. Gizakien garapena eta gizakien garapenaren konplexutasuna, eta nik uste hori esan nahi duela, ez jokoak horregatik alde batetik bestera joan beharra daukazu, jopita ze grafiko aldaketa polita o kolore aldaketa ederra. Alde batetik bestera joan behar duzu, gizakiak laguntze askoz komplikatuago da, gizakiak garatzen laguntze askoz ere konplexuagoa da, eta batzutan pixa galduta sentitu naiz ez horregatik. Jokoa nahi du galtzea, jokoan bertan. Eta bueno, nik uste dut berea lortzen duela. Eta 4. kapituloa berriro da amaiera, ez? Pixat epilogoa, final bossa, eta nola lagundu dituzun guzti horiek zurekin dauden amaiera arte. Ez dakigu ze gertatu den hegazkinean erori diren bi horiei. Hau zer da, satelite bat? Ei, norbait! Amaieran iritsi zera bai kontatzen ari nintzen hori jokoa oso guai dagola. Joku oso ona dela. Naiz eta momentu batzutan pixka gogaitu nauen, baina gogaikarritasun hori izan da berez, hori ez, nik uste jokoan nahita egiten duen zerbait. Momentuan jokalaria galduta sentitzea, pixkat globoko repartidore bat ez dela sentiaraztea. Lo hartu duzu. Eta nik uste dut bete nahi duena lortzen duela eta menago ez dela ikusteko. Ze polita hau.
hau amets bat da, hau suposatzen da dela, bueno, kontatzen duena dela, gure protagonista zendu egiten denean, lokartzen denean, hau dela edukitzen duen ametsa, ez nolabait, animalia bihurtzen da, hegazti bihurtzen da, eta mundua heltzen, mundua garatzen eta zahartzen ikusten du, bere amets hortan. Eta kreditua, ui. Iaia 11S, Ez dakit berriro hasi den. Hori ikusi dut. Producer, director... Bueno, publisher... Ez, copyright... Hau ez da agertu esango nuke. Iratzen da 86. 86en irten zen hau? Bai, grafikoak... Aima. Soinua... Oso ondo eginda dena. Ze. Banoa... 6 urtetxo, 8. Nor izan daiteke? Nor da? Musikatxoa, amaiera. Listo. Amaiera. Amaiera, jaun Andreok. Kaixo eta agur, bai. Bueno, gelditzen dena, zer da? Eguneko 40 deskontua. Irrara armaietan. Terranigma! Xox. Honekin Super Nintendoko jokoak amaitutzat. Mentxe gaude ba? Mentxe gaude. Ez da guztiz egia. Agur Super Nintendo, akaso itzuliko gera etorkizunean Kapitan Tsubasa edo olakoren bat jolastera edo Kirby Dream Land 3 malko bat demeren masaian bera. Baina bai, zerrendakoak behintzat amaitu dira. Eta orain... Demon Souls izango da hurrengoa PlayStation 3-ari hautsa atera eta Demon Souls, Splinter Cell eta gerokoak, nik uste hauekin ere hauei pixka gogoa badizkio dala, Resident Evilei, Metroid batez ere, baina bai Demon Souls izango da When the Zerrend is over. Noiz, auskalo. Baina tira, Demon Souls eta Splinter Cell izango dira hurrengoak. Gamecube-ari ere gogotsu emango nioke. Eta hauek ez dakit. Ez dakit zer egin. Orain badaukat aukera hauek jolasteko
kartutxo originalarekin, baina ordenagailuan eta ikusteko badaukat aukera. Baina era berean Perfect Dark eta Pokemon Pinballek daukate Rumble Pack. Urrian dena bezala. Rumble Pack daukate eta esperientzia hori galtzea, bueno, ikusiko dugu. Baina bai, gutxi esateko hemen, erronka ez dut uste aurten amaituko dudanik, ja irailaren erdian, 318 ordu oraindik, astean 20 ordu jokatu beharko nituzke, eta hori zen bada, 20 ordu zen badira, gehiegi. 20 zati 7, 20 zati 5, 4 ordu, 20 zati 7, 3 ordu egunean. Bidate zerrendakoak ez diren NES jokoetaz, bat ematen jolastu Ninja Saviors Again, Super Nintendoan. Ninja Saviors. Ez dakit zein den ere. Google, zer dago. Ideiarik ez dut jolastu ez. Sprite hau ikusia daukat. Sprite hau ikusia daukat. Non baiten. Ez dakit non. Kunoichi. Baina ez dut jolastu. Ondo dago. Borroka jokoa ez. Beat'em up. Gauztatxoa datoz Demeren kanalean 3 dimentsioak. 2,8 ordu bai. 2023ko berregita jolasten ibili naiz eta oso ona. Albira. Grafikoki berregin da hor ikusi dudan bezala edo jokoa ere osorik zerbait berria jarri dute o mekanika berriak edo berdina. Ba hori, esan behar badut zeintzuei diedan gogo gehiena, nik esango nuke, gorde egingo dut, nik esango nuke gogo gehiena oraintxe bertan honi ere bai, ez pentsa. Olako zeo zer, Honi ere bai. Nik uste oraintxe bertan gogo gehienak hoiei dizkia dela. Nik uste. Baina nahiko argi daukat Demon Souls eta Splinter Cell Blacklist izango direla zerrendako urrean. Joko berria dela esango nuke berregitea baino, bale. Hortan oinarritua orduan. Eta bueno, listo. Askoz gehiago esateko ez. Ez dakit, Terranigma zer iruditu zen. Galderatxo bat daukat, hemen egon zareten ontzako. Zuzeneko bezala, ze iruditu zaizkizue azkeneko 3 jokuak? Zeintzuk izan dira azkeneko 3 jokuak? Terranigma, Secret of Mana, eta Secret of Manaen aurretik ze jokatu nuen? Donkey Kong 3? Ze moduzkoak izan dira ikusle bezala? Lucky Luke eta Super Mario Land, baina horiek kontatu gabe. Horiek kontatu gabe. Zelan izan da ikustea?
Te asko kexatu naiz, batez ere Secret of Manan asko kexatzen nintzen, rollo, kontrola eta ez dakit zer, ez dakit sufrimendu hori pasa dizuedan, eta gogaikarria izan den ikustea. Joku oso derra, baina zuzenekorako pixka eta astunak. Bai, Eta ezin dut asko hitz egin aurrekoetan gutxi pasa nintzen, baina Secret of Mana niretzat pisutsua. Ja, eta Demon Souls ez da pisutsua egingo. Aber nik nola hartzen dudan, zeren utzi nun gustatzen ez hitze dalako, así que, imaginatu. Nik gehiago disfrutatu honen Hagane. Karo, hori beste bat da, Hagane eta kontra tardatu nun bastante jolasten, baina askoz ere, venga, hasita segi. Secret of Manarekin ondo pasatu nuen. Historia jarraituta eta horrela, bueno, posten naiz behintzat ondo pasatu bazen duten, naiz eta, bueno, pixkat astunak izan balira, ez dakit pixkat hori izen baden. Baina bai, hirugarren dimentsiotara saltoa, ez dakit hori erakargarriagoa den, ez dakit zer irudituko zaizuen ni 7.000 aldiz hiltzea berriro, eta berriro saiatu eta saiatzea. Uste dut jokoiek hortaz dijoaztela pixkat. Bueno, hortaz ez dijoaz hortaz, baina askotan hori da ikusten dela, ez. Ba, holaxe, gauza handi gehiagorik ez daukat esateko. Excela ikusi dugu, eta zuzenekoari beti pasatzen dugu ondo Lonesome Cowboyrekin. Posten naiz eta asko eskertzen dizuet. Eta beno, lo egiteko ordua, duela ordu bat niretzako, baina tira, berriro ere, gutxi lo eginda, joan beharko dugu lanera. Ni ustez eman diozun puntua eta zuzara guai egonda ze divertigarriak egiten dituzu, mila esker ate. Eta zuek ere oso garrantzizkoa zedate, ni demon ikusteko ultra gogotsu. Ba, ea aste hontan hasteko aukera daukadan. Neri asko laguntzen didazue, egia esan, zuzenekoak pixat, nahi debaldez dira, niretzako, osea, nik zuzenekotara sartzen naiz jolasten dudan guztitan, egia da, Earthbound adibidez ez nuela zuzenekoan egin, intimoagoa, gauza intimoagoetarako gogoa neukalako, eta ez nuelako momentu hortan zuzenekoak egiteko gogorik, baina pixat akzio gehiago duten jokoekin atsegin dut zuek nire ondoan egotea. Espero dut Demon Souls olakoa izatea baita ere, pixat ez, akzioa duen jokoa da, eta egia esan konpainia ezin hobea egiten didazu. Peloteo honen ondoren, mila esker denagatik, mila esker baita ere, kliparengatik, klip baten bat egonda hortikan, eta batez ere eskerrik asko pasatzeagatik eta nerekin egoteagatik. Musu handi bat, eta hurrengora arte. Gabon, gabon, gabon. Beste bat arte, Terranigmaren musika ze polita. Gabon!